Jarrai dezagun aurrera, guztiz bestelako kirol bat ekarri behar dugu orain. Jessicak 38 urte ditu eta Jagger izeneko kirola praktikatzen du. Errukbiaren eta esgrimaren artean dagoen talde kirola da. Australiako pelikula batean oinarritzen da Jaggerra eta 5 lagunek beste 5 lagunen aurka jokatzen dute. Honena bera kontatzea izango da. Gurekin da Jessica Hotz. Kaixo, Jessica. Arratsaldeon. Arratsaldeon. Jantzita etorri zara gainera? Bai, beti, jantzita. Prest etorri zara, ezta? Bai, jokatzeko prest. Gero jokatuko duzu? Bai, gero erakusketa txiki bat egin gau, elan pizkat ikusteko zelan doian gauza, eta... Egia esan behar baizut, nik ez neukan sekula ezerrentzun da Jaggerrari buruz. Zuri nondik etorri zitzaizun Jaggerraren kontua? Euskal Encounterren behin egin zeben erakustaldi bat, Jagger Bizkaiak eitzen dau, eta proba egin eban, asko gustatu zitzaidan, da agendatik tira, eta lagun arteak eta zenideak sartu nitsuan hor. Eta zer da, azalduko ziduke zer den Jaggerra edo? Bai, da hori esan duzuen bezala, rugby eta esgriman arteko talde kirola, da bosten kontra, talde bakoitzetik bat korrikalaria esaten da hau Jag deitzen da, hortik izena Jagger, eta hau sartu bia da beste taldean base edo zulo antzeko batian. Hori sartzen danean, tantua izango zen. Gero beste laurak, dake stick batzuk, arma itxura daukenak, akoltzauta, dana babestuta beti, eta inbiadebe bere korrikalaria babestu, eta aurkariari toke batzukin blokeau, denbora tarte txiki batez, eta horrela korrikalaria joan daiteke Jaga basian sartzera. Zer da, hor irudietan ikusten ari garen hori? Hori da, bai. Hori Gasteiz izan zen, Araba Encounterren, eta horra ziginan gure lehengo... Arriskutsua da, badauka arriskurik kirol honek? Ez, azkenean futbola baino arrisku gutxi hau dauzka, eta dena babestuta dago beti, da koltzauta, txapelketa bat hasi baino lehen hau horrek egoten dira beti begiratzen neurriak ondo daozela, ez debela minik egiten, ez dakela puntaik, eta dana ondo eta sigurra dela jokatzeko. Gero erakustalditxo bat egingo diguzu, ezta? Bai, hori da. Maialen, zu animatuko zara berarekin edo? Ni baiezkoa nengo, baina hori ikusita... Edo agian beraiek ez duten nahi zu beraiekin parte hartzea ere, ezta? Izan daiteke, tira, erakustaldiak gero izango da, pelikula baten dago oinarrituta. Bai, hori da, Breath of Heroes, Sangre de Héroes. Eta beraz, pelikula horretan sortutako kirol bat da? Pelikulan kirol bezala ez da itxen, osea, gerrak egin beharrian, herrixak itxen zeben, kirol lau jokatu. Juten zian gerritatik eta hor buiatzen zeben aurkarixak. Eta zeuan batzu ziazela elite moduko bat eta ziazela horiek ezinezkoa zala horiek irabaztia. Eta horret zeken bizimodu askoz ere hobi hau da. Zera gertatzen da dana era postapokaliptiko baten, da orduan gauzak da oso ondo jendiantzat. Bai, ziurazki pelikulan eriotzera izango ziren, jolasak edo jokuak. Bai, horre... Ezin dut zendere arte. Bai, ez da. Eta Euskaldirian zema jendek jokatzen du? Euskadin lau talde gauz ointxe bertan, Gasteizkoak, gu Gipuzkoako bakarragaz, eta gero Bizkaian 2 talde dauz. Eta mundu mailan? Asko. Espainia estatu mailan, eun talde baino gehiago dauz, eta mundu mailan Europa osoa esan daiteke, Australian asko jokatzen da, Latinoamerikan horre Argentina, Uruguay, Mexiko, Kolombian, horien jokatzen debe, eta estatu batuetan bai badao nukleorik. Bueno, ikusiko dugu erakustaldi bat? Bai. Eta ez dakit Maialen animatuko den, edo prest dagoen, edo... Nik uste dut hobi izango dela, bai, ikustea eta gero probatzea. Manekien neska azkarra zinela, Maialen. Jessica, lagun batekin etorri zara? Bai, hori da. Rousekin etorri zara? Rouse presidentia da, Kirol Klubeko presidentia. Ezer apurtu gabe, posible baldin bada. Bale, Jaga sartuko zen hemen, hau da basia, eta hor utziko zen Jaga. Gero dauzkou estikak, ikusten duzuenak, babestuta da bambu txiki bat, osea, bambua, eta gero da txurrua sartuta
piztinakoak. Bai, hori da, piztinakoak, eta gero esteriakin eta oran, geixo besten dugu punta, minik ezen moteko. Orduan daukagu espata motza, jolastu daiteke bi espatekin edo eskutuekin. Hau izango zen rodela, bakarrik obatzeko bat dauka, eta hau izango zen eskutua. Hemen ja besua sartzen duzu, eta dakazu horrela jokatzeko. Jessica, beraz materiala zuek egindakoa da, zuek etxean egindako materiala da. Bai. Eta denek egiten dute horrela, munduko talde guztiek? Gehienak bai. Osea, ez dago, norbaitek erosten baldin badau da beste jokalari bat dalako. Eta gustatzen jakoa armak eitxia eta orduan berak egiten ditu eta saldu, baina kostatzen dana ez asko. Hau izango zen, bi eskuko mandoblia, da, kolpe guztiak izaten dira txikiak, toke bat. Ezin da hemendik hartu eta sekulako golpia emon. Hori falta izango litzateke. Gero dauko, beste bi eskuko, stap edo bastoia ditzen da. Honekin ezin da horrela ensaztau, emila dia kolpiak, lan goitik edo raspa. Osea, izango zen horrela jo, baina ezin da horrela emon. Zemin hartu daik ez, ematen da bezala. Eta hau beste bi eskuteakoa da, kutipa, hone daka defentsa eta atake ona. Eta gero daukau katia. Azkenekoa, ez da? Bai, hauxe da. Honek emoten botzu, bola bakarri balio dau. Katiak bakarrik emoten botzu ez da balio. Inbiotzuna inguratzen baldin zaitxu edozein zati, bai, orduan balio dau. Ez dela bola bakarrik. Eta haitzen danian da, zu jolazten zabiz eta emoten dotzue, eta orduan inbiozu lurrera joan, estika soltau, eta eskuakin, entzuten dira soinu batzuk, 1,5 segundutakoak, geroten da bana, arrixa deitzen dauz, eta eskuakin ibiuz zenbatu. Eta orduan hor, geldirik egon behar da. Jessica, gu ikusteko irrikitan gaude, ea zuen artean zer egiten duzuen? Hasiko katia eta espada gotzakin. Espero dut ezer esapurtzia. Kontuz lanpara horiekin? Horrati bidez, ukitu egin duzu, ez da? Bai, pixkat. Pixkat. Claro. Berak, jartzen da, rodelia ez emoteko, ni saiatzen nahi atzetik emoten, ez da itxaten beti erresa. Eta betaurrekoekin zer? Betaurrekoak bota ezkero? Jendiak edukitzen dauz, batzuk defentsa, osea, holan lotuta, kirola itxeko, ez apurtzeko, baina aurpegitxan ezin da emon. Baina hor nork irabazi du? Hor, berak. Berak, zetik ez dotzat emon, baina berak neri bai. Aha, bale. Hori izango zen, berak emozta lehen hau. Orduan nahi jungo ditzateke lurrera. Bixo batera izango balitz, bixo jungo gilateke lurrera. Lurrera, ados. Hortik emozta lehen hau. Eta, zuk ematen badiozu, berak zer egin behar du, geratu? Bai, berak junbiako zen, lurrera eta zenbatu. Hamar arte. Bai, ez, arrixa kontatzen dira, eta arma normalekin izaten dira 5, eta katiak emoten baldin badizu 8. Eta horrela zabiltzaten bitartean, badago beste bat korrikalaria... Bai, beste bat eta beste talde guztia. Orduan, izaten da, korrika batin jun, korrikalaria saiatzen da jaga hartzen, eta bestia saiatzen ga, bestia blokeatzen aldugun lehen. Orduan india da, bide bat zabaldu, jaga basian sartzeko. Eta izakoten da, jundetorrian denbora guztin puntua sartu arte. Gehiago ikusi ezakegu? Bai. Azkeneko, ez dakit zer esan behar den? Erakustaldia edo? Erakustaldia. Ni korrikalaria naz. Oso ondo. Galkantzea tokatu zaizu orduan, ez da? Ikusten dugu bintzat minik ez dela hartzen. Ez, hori da. Mina ez. Minik eseri lasai, Jessica. Eskerrik asko, Rose, baita ere. Ikasi dugu, zerbait gaur ere. Ikasi dugu, zerbait. Bai, benetan. Sekula ikusi gabean. Interesgarria.